Kaixo, nazioarteko plone egunarentzat egindako bideo bat da hau, World Plone Day, eta beste herrialde batzutatik egingo duten bezala gaukera egingo dugu gurea, gure hizkuntzan, euskeraz. Code Syntax edo Code Syntax garagu, Euskal Herriko enpresa bat, eta besteak beste, teknologia irekiekin egiten dugunez lan, Plone, edukiak kudeatzeko sistemarekin ere egiten dugu. Erakutsiko dizuet gure enpresa, labur-labur, eta gero edibide batzuk plonerekin egindako gauzenak. Kode sintaz, hogei lagun gara, eta orain pandemia gara jauetan talde kazatituta gaude, eta ezin dugu azkenengo taldearen argazkirik egin ere, ezin gara danak batu, baina, bueno, onjala urte pare bat talde txori ginen, eta gero, ba, oraindik jente gehiago ere gara, hogei bat lagun, eta Euskal Herrian gaude. Euskeraz egiten dugu ere bai, gure hizkuntza da, baina hemen eleanitzak gara. Eta euskeraz zer dan, ba, bilatu Wikipedian. Gure teknologia, gure hasierako espezializazioa izan zen, lokalizazioan eta internazionalizazioan, eta programatzeko orduan, Python izan da beti etxe honetan erabilidan lenguaia, eta Django eta Plone azpiegiturak erabiltzen ditugu, ze Pythonen programatuta gaude. Code Syntax, ba, esan dizuen bezala, Euskal Herrian dago kokatuta, bulego badauka Eibar izeneko herri baten, eta erakutsiko dizuet Eibar, ikusi Eibar ze polita den, hori Eibar da, bueno, trampa pixkat, egia esan, Eibar hor azpian, dagoen gauza hori da. Baina bueno, orain gainera irekitzeragoaz beste esango dut. Beste bulego bat Bilbon, Zorrozaurreko uhartean Bilbaoaz Fabrik izeneko gauza bat irekitzen da, ireki da Mondragon Unibertsitatearekin eta Bilboko udalarekin batera, eta hor ere kokapen bat izango dugu. Gure webgunea erakutsiko dizuet, ze Code Syntaxen webgunea, ba, plonerekin egina dago, eta, bueno, pues, hor dago gure jarduera, eta gure zer egiten dugun, eta tal, eta, bueno, ba, hemen dago, ba, gure zergatik erabiltzen dugu Plone, ba, oso ondo egituratuta dagoelako, ba, nazioarteko webgunea egitera, hizkuntza desberdinetan aldi berean funtzionatuko dutenak, ez da? Eta alderri horretatik etorri dira gure bezeroak, erakutsiko dizkizuet webgune batzuk, ez? Tu lankide da adibidez Euskal Herrian importantea den korporazio ekonomiko baten albistegia. Mondragon kooperatiba taldearen albistegia da, eta ba, esan bezala, ba, hiru hemengo enpresen premia da hizkuntza desberdinetan lan egitea, eta oso txukun, ba, euskera zein gaztelania, zein inglesez funtzionatzen duen webgune bat daukagu hemen, eta, bueno, ba, toki leku majo bat, merenuak, zer, ikusi dezakegu, aurkibidea daukala, kooperatiba guztiena, hemen uste du gure bezero batzuk ere egongo direla, ulma taldea hau, berria, ba, ari naiz navegatzen ikusteko, ba, ba, Plonekin egin daitezkela, ba, webune arinak eta esan bezala, ba, hizkuntza desberdinetan aldi berean funtzionatuko dutenak. Ulma hauetako nazioartera lan egiten duten enpresak logikoki aukera logikoa da Plone erabiltzeaz nazioarteko kudeaketarako, hizkuntza kudeaketarako oso erosoa da. Hemen erakusten ari naiz Ulma pakatxinen webgunea, adibidez, ikus dezakegu zenbat hizkuntza bertsio dauzkan, danak toki batetik kudeatuta, eta beste alfabeto batzuekin ere bai, hor adibidea, ba, errusieraz, ze polita, zer egiten duten, ze gauza egiten dira, tuku, hori da pakatxin. Hori egiten dute, errusieraz bezala, erakutsi dizuet, ingelesez lehen, eta beste hainbat hizkuntzatan, Brasilerako ere, oke botxe desean balar, oso txukun, ba, hizkuntza gutxi den, eta da, ba, dana, azpiegitura batean, hizkuntza desberdinak,
toki batetik, Plonek oso ondo kudeatzen duen gauza bada. Beste adibide bat hola nazioarteko enpresa batena, hemen txinoz ikusten duzue, Euskal Herriko enpresa bat da, baina txinara ere esportatzen du, eta uste dut aur hau euskalduna dela eta ez txinatarra, baina ikusten duzuen bezala dana ba oso ondo, oso txukun idatzita, oker ortografikorik gabe. Eta enpresak bezala zeak ere bai, ez? Erakundeek ere, ze erakundeak ere eleanitzak izan behar dira Euskal Herrian eta erakundeek ere erabiltzen dute Plone gure bezero desente dauzkagu administrazioan lorrean, hemen udal bat, Zumaiakoa. Webgune polit bat, ikusten ari gara albisteak, agendan, zer daukaten, turismo informazioa ere dago webgunean integratuta, eta, bueno, oso polita, hau Zumaian ikusi daiteke nazioarteko jendeari esango diot, horre grabatu zirela adibidez ondartza horretan Game of Thrones-eko atal batzuk, Daenerys iritsi zanean, aztu zait, bueno, tira, gogoratuko duzu. Eta Plone webgune hauek hizkuntza batean zein bestean funtzionatzen duten bezala, Plone kudeaketa ere bai hizkuntza batean edo bestean. Orain sartu naiz webgune baten kudeaketara eta euskeraz kudeatzeko prestatuta dago beste hizkuntzetan bezala, ez? Ikusi ditzakete ze elementu gehitu dezakedan, albiste bat gehitzeko agertze zaite hemen. Hainbat alor daude, dana ikusten duzuen bezala, txukun, datak ere bai, euskaraz eta beste hizkuntzetan, kategorizazioa, barruko kudeak eta ere hizkuntza anitzetara dago prestatuta. Eta bueno, horixe gara code syntax, badira urte batzuk Plone erabiltzen dugula, eta implikatuta gaude gainera Plone komunitatean, ezta? Hemen dituzue bi lagun, Lur Ibargutxi eta Mikel Larreategi, joan izan dira Plone konferentzia desberdinetara, hor pare bat argazki, eta albistea da Mikel Larreategi laster implikatuko dala pixka gehiago Ploneren internazionalizazio taldean, eskatu digute ez dakit aurrerapen bat dan edo ez, pixkat berak ordinatzeko hor lan pixkat, hain zuzen ere hau delako balioetako bat, azpiegitura honena, hizkuntza desberdinetako garapena, eta horixe egitera, gonbidatu dute, horren gidaritza hartzera, gonbidatu dute, gure lagun Mikel da buruzoia, bi hoien artean, bestea da, bere subalternoa esan dezagun, lur, buruzoia argiagoa dalako data. Hori da, hauxe da code syntax, eta hauxe da guk Plonerekin egiten duguna.